hiru ikurrinak jasoteko pleno osoari eskatzen dio. Gabriel Mendizabal jaso daizela herriko ikurrina. Nik Espainiako estatuena. Eta gure Euskadiko ikurrin jaso daizela Ignacio Urriona Barrenetxea, gure udaletxeko kontsejala. Bere aitza eta beste asko hil egin zituen hau ikurrinan maite zuela. Danon izenean, hola egin dezakegu. Eskerrik asko, Jose Antonio. Izbi nahi duke esan. Hemen maien, aharketan dira beste lagun bi, neurantzera odoleko ondorioak jaso dituztenak. Gregorio Txabe, udaletxeko kontsejala, eta Imanol Irazola, auzoko alkatea. Mesede bat dion, lagunketako geure ikurrinak jasotea.